Hondarribitarra da Ane Muñoz, zine zuzendaria. Kazetaritzan diplomatua eta irudian eta soinuan lizentziatua, script bezala lan egiten du gaur egun zinean eta Donostiako zinemaldian erredaktorea da. Hainbat labur zuzendu ditu eta hainbat sari jaso ere. Zuzendu dituen laburmetraien artean ditugu El Salto de Beamon, Basurdea, El Plan de Cada Día eta Examen besteak beste. Arekin izan gara bere sorkuntza lanaren gainean hizketan. Lehenengo formatuan, ipuina eta eleberria bezala, ipuin bat, labur bat, istorio labur bat kontatzea, beste egitura bat dauka, beste garapen erritmo bat eta beste istorio mota normalki. Baina batez ere produktu bezala, luze bat produktu bezala saldu edo erosi daiteke eta laburrak oraingoz, badaude zirkuito batzuk eta hola, baina ez dago merkatu bat. Orduan, ekonomikoki edo produktu bezala hitzeinez, oso desberdina dira alde hortatik, luzeak mugitzen dira, produktore badagola atzean eta normalki egiten dela askoz jende edo teknikari adituagoen artean. Eta laburrak kasu hortan egiterakoan egiten dugu jende gutxigoen artean, normalki ekoizlea norbera izaten da, bere diruarekin edo diru laguntzekin bere kapritxoa aurrera ateatzeko hortan bere izten da. Zinea diabilak, baina labur bat egiteko lehenengo gauza jakin behar dut istorio bat daukadan, istorio bat kontatzea merezi duena, nik uste dudana merezi duela kontatzea. Bigarrena, begiratzen dut ia baliabideak izango ditudan, ia dirurik lortzeko aukerarik izango dudan, eta hortik aurrera egiten dudana da balantza batean jarri eta ze dirukin kontatu ezakedan aurretikan, gutxi gora bera, produzioan nola oten aizen, ze elementua dauzkadan, badaukat etxe bat utziko ziatena, doainik badaukat lagun talde bat, doainik ere ingo lukena, ez nago erabat ados, baina ez dago besterik, laburretan ez da soldatarik eta orduan ze elementua dauzkadan ikusita eta buruan daukadan istorio hori egiten dut batetik eta bestetik eta osatu. Taldea deitu, diru laguntzak eskatu eta lehen egiten nuenean kredito batekin ibiltzen nintzen. Dirua jasotzen nuenero, urrengo egitasmorako erabiltzen nuen eta horrela beti. Zeron gutxora eragalditu nintzen, ez nuen bat ere galdu. Baina azten naiz batez ere behar batetik azten da, o kapritxo, nik beti esaten da kapritxo zen, egin nahi izan dudanero egin dut, beti egin dut. Ez da bat ere erresa izaten mugitzea, hori da nik uste dut badaula jendea komertzialak edo honak hortarako balio dutenak, eta guri laburretan gertatu zaiguna da azkenian atal guztiez arduratu beharra eta niretzako estreinuaren ondoren topatzen nuen oztopo horrek egin zuen nolabait pixka bat uste, eta da zaila delako. Badaude enpresa batzuk laburren banatzaileak direnak, baina ordaindu behar diezu diru bat eta hartarako nahiago dundik egin, bidali behar da jaialdietara jakin ze zerrenda, ze jaialdi dauden, ze jaialdietara egokitzen den labur hori, gutxi gora bera, hori baldin bada zinema europarra, baldin bada Asiako zinema, horrera ez dut bidaltzen. Hizkuntzarekin ez dut arazorik eduki alde hortatik, baina zerrenda hori osatuz gero, eta gainera egunero jaialdi berri bat sortzen da, eta egon behartzea da dedikazio bat. Orduan, ni ez naiz ona nire letxuak saltzeko, eta orduan, ez zai gustatzen, banaketa zaila da. Badago kimuak egitasmoa Eusko Jaurlaritzak ateatzen duna eta horre egiten dute sailkapen bat urteko Euskal Herrian ekoiztutako, zen ez dira Euskal Kortoak, ez da gauza bera. Orduan, Euskal Herrian ekoiztutako edo Euskal Herriko ekoiztetxe baten izena duten laburren artean egiten dute sailkapen bat eta igualdia 10 labur, 8 labur. Orduan, aukeraketa hori da nire ustez saririk onena, zen egiten dutena da banaketa soluzionatzen dizute, banaketa egiten dute. Beraiek bialtzen dute jaialdietara, atzerrira ere, ni biltzen nintzen Australiara, Suediara, Mexikora, eta
Eta, bueno, suerte izan nuen eta sailkatu izan zuten eta bidaiatu nuen laburrarekin, baina hori beste batek egitea eta gero dirua da. Behin laburra eginda, dirudi bukatu dela, baina, keba, gero jarraitzen duzu ordaindu behar, hori ez, sobreak eta DVD-ak, kopiak, bidali, eta, ez zai gustatzen. Lupa batekin begiratzea gauza txikiak, uste dudalako gauza txiki horien bitartez gauza handiak sortzen dirala, o lortzen dirala, o gertatzen dirala. Orduan nire begirada da, nik uste dut magia pixkat ematen dio dela bizitzari, baina eguneroko gauzei, gozaltzeak berak niretzako bere emozioa dauka, eta hori garrantzitsua da. Onura pertsonalak guztiak, eta iruditzen zaidalako hori ez, espresio bide bat, nire espresio bidea jaiotzez, eta eziketaz, eta erosoen sentiarazten hauen espresio bidea delako. Historian zehar izan dako zapalketagatik ere, beti horrek bultzatzen du beste motivazio beresi bat o militantzi bat izatea eta hori zaindu nahi izatea gauza beresi bezala. Orduan euskeraz filmatzea alde hortatikan niretzako oso pozgarria da eta erronka handia. Gero komertzialki begiratuta ni ari naiz laburraetan ibili naizelako, orduan laburrak nola komertzialki ez dian saltzen, ez dut oztoporik izan. Luze bat idazterakoan, gidoi bat idazterakoan, edo euskeraz luze bat prestatzerakoan, euskeraz egin nahi izanak, dituen mugak izan daitezke, behar bada aktore gutxiago, aukera gutxiago izatea antzezleen artean, baina nik defendatzen dut aktore onak daudela, eta egin behar dana da ondo zaindu horiek, eta horiei hobe ezi, o erakutsi, irakatsi, eta eskolak, aktore eskolak, eskola onak izan, baina hor falta dira, hori, horpegi, aktore adin guztietako aukera zabalagoa izatea. Nik defendatzen dut jatorrizko bertsioa. Gertatzen dena da euskeraz denean eta testu asko badago, ikuslegoa, hemendik kanpora batez ere, ez dagoela ohituta jatorrizko bertsioan irakurri behar izatea, beraiek esaten duten bezala. Eta orduan filma saltzerakoan, alde batetikan Eusko Jaurlaritza edo ETB-ren diru laguntza jasotzeko erreztasun gehiago daude, komertzialkiari naiz. Erreztasun gehiago daude euskeraz egiten badezu, baina saltzerako orduan filma oso ona bada baina bestela beti izaten da euskeraz dago, azpitituloak izango ditu beti, eta orduan ikuslego multzo asko esmurritzagoak ulertuko du berez jatorrizko hizkuntzan. Azken 4 urtetakoan ere ustez ez da atsedenaldia izan da errealismo puntu bat etorri zitzaidala burura eta batean esan nuen, kredito hau, 10 urtetako kredito bat neukan eta hori erabiltzen nuen, hori bukatu zen. Historio gero eta luzeagoak ateatzen zitzaizkidan, gero eta aktore gehiago, eta azken laburra 20 minutukoa izan zen 11 aktorekin, eta pentsatu nuen, eta elkarrizketa dexente moztu beharra, eta konturatu nintzen sormen aldetik eskatzen zidala historio garatugoak egitea. Orduan, ja laburren munduan alde hortatikan ez neon eroso. Gero esan dudan bezala banaketanik egin behar, favoreak eskatu behar, beti esan dut. Ni ez naiz isildu, baina ez zait historio on bat etorri, batez ere formatu hortarako. Agian eleberri bat bururatu zait, baina ipuin batez. Eta orduan, bitartean, nabil egon naiz, eskrit bezala lan egiten dut luzeetan, zuzendariaren alboan, eta asko ikasten ari naiz. Zer egin daiteken nola ez egin, eta nola bai. Ikasten dut deskarte eta gauza berriekin. Eta bitartean, gidoi luze baterako gidoia idazten ari naiz, eta orduan, ez nago tripa ikutzen, baina isilaldia zuzendari bezala isildu naiz laburren alorrean. Batez ere, ez zaidalako historio merezi duen, hainbeste lan, hainbeste esfortzu eta hainbeste diru eskatzen duen
alor baterako edo kasu honetan zinerako ez zait istorio aproposena bururatu eta edozein kapritxo egiteko ez nago.